Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nola da posible ordenagailu bat 2 zentimetrotan sartzea? Mineral bereziek gure mundua aldatu dute, adibidez koltanak eta litioak. Baina Nafarroan ez dago koltan meategirik, ez dago litio meategirik ere ez. 2019an Bolivian estatu kolpe bat egon zen litioa medio. Koltanaren zati handi bat ere Kongotik ateratzen da. Eta UNICEFek salatu duenez, 40.000 adinez txikiko daude, bertako meategietan egoera penagarrietan lanean. Ze ondorio ezkutatzen dituzte gure mugikorre, gure ordenagailuek. Zer du atzean gure kontsumoak, gure mendebaldarron luxuak. Nafarrok eta euskaldunok ez algara kolonialak. Gaurko saioan neokolonialismoaz solastuko gara. Aritzakun eta Urritzate bi ibar dira, biak ere Gorramendi mendigunearen oinetan. Urrun, bakarturik, bare, sosegua dariela. Oian sarriak dira nagusi, eta goroldioa dago nonahi Nafarroako naturgunerik hobeki kontserbatuenetako batean. Giro lasaiaren azpian, mundu zoragarri bat dago kukutua. Baina saio hasi aurretik, Leire Urkidik aztarna ekologikoa kontzeptua zer den azaldu digu. Eta saioaren bukaeran, Jenofa Beorkindegik kolonialismo berdea zer den ere azalduko digu. Zor ekologikoa deitzen saio, iparraldeak hegoaldearekin daukan zor mota bati. Hau da, iparraldeak herrialde industrializatuak edo herrialde aberastuak. Daukan zor mota bati. Zor hori zelan sortu da? Iparraldeko kontsumorako edo baita ere bere eliteen aberasterako, egin diren jarduera ekonomikoak hegoaldean izan duten inpaktu ekologiko eta sozialengatik. Hau da, gure kontsumorako hegoaldean baliabide naturalak hartu izan badira, horrek eragin bat oso sakona dauka hegoaldean, adibidez, imaginatu aldugu meategi bat, ez da bakarrik bertako baliabide naturalak hartzen edo erosten ditugula dena delakoa, baizik eta bertan horrek sortzen dituen hondakin guztiak eta inpaktu ekologiko eta sozial guztiak. Berdina pentsatu aldugu nekazaritza industrialarekin, basogintza industrialarekin eta bar eta bar. Claro, hondakin eta inpaktu hori edanak konpontzea, hori ez dugu ordaindu, horregatik ez da ezer ordaindu. Horregatik zor bat daukagula esaten da. Eta horrezkain, baliabide natural horien presioa, hori beste kontu batera izango litzateke. Hori alde batetik, beste alde batetik, hondakinengatik, ez? Alde batetik iparraldeko hondakinak batzutan zuzenean toksikoak hegoaldera esportatzen dira eta han kudeatu, ere ordaindu gabe, eta beste alde batetik, hondakin globalak ere sortu ditugu, ez? Gehien bat, iparraldean kontsumitu diren baliabideak sortu dituzte aldaketa klimatikoa da argiena, inpaktu global batzuk, eta inpaktu horiek guztiok, planeta guztiak jasaten ditu. Are gehiago jasaten dute zonalde intertropikalean dauden herrialdeak, eta justo koinziditzen du ere, orokorrean herrialde pobretuak daudela bertan. Orduan, guk sortu ditugu arazo horiek, baina gehiago pairatzen dituzte hegoaldeko edo pobretutako herrialde horiek. Gero ere egongo litzateke biopirateria eta beste prozesu batzuk, zor ekologikoa ere handitzen dutenak. Baina orokorrean, hori litzateke zor ekologikoa ulertuta, iparraldea eta hegoaldea oso heterogeneoak direla eta gero prozesuak asko anitzagoa direla, baina badagoela tendentzia bat kolonien garaitik
ez? Nolabaiteko harreman desorekatu bat, bai ekonomikoa baina baita ere ekologikoa iparraldearen eta hegoaldearen artean. Bueno, gaurkoan neokolonialismoaz eta olako kontuez solasteko, kontsumoa, neokolonialismoa, gure praktikek zer duten ikusteko horrekin, ekologiak pixkat zer izan duen horrekin ikusteko. Geratu gara Oiana Galardirekin, egunon, Oiana. Kaixo, egunon. Bera da Harrera sareko kidea, eta, gaurkoan zurekin egin ditugu solas batzuk. Hain zuzen ere, leheno aipatzen zenuen, hemen egiten duzuela harrerako zerbait, ez? Harrera egiten diezula etorkinei. Horia da, Irungo Harrera sarea, migratzaileekin eguneroko topalekua hau da, San Juan Plaza, hau da gure bulego irekia. Orduan, harrera egiten duen taldetxoa, azpitaldeak bai ditugu, hemen goizeko 10:00 biltzen da, eta hemen egiten die harrera iristen diren migratzaileei pixka bat kokatzeko non dauden, eta mugaren aurrean izan ditzazketen zailtasunen inguruan eta informazioaren baitan hartuteko. Eta hain zuzen ere, Oiana, neokolonialismoa solastuko gara gaur. Ez dakit gai izan entzinatekeen titular batean, edo adibide baten bidez, errateko zer den neokolonialismo. Beno, hitz esaldi potoloa izango litzateke, ez? Ez dakit, erronka, baina, pixka bat nola ulertzen dudan nik izango litzateke, garai bateko edo kolonialismoa nola ulertzen zen, ez? Potentzia batzuek zauzkaten beuden menpean hainbat herrialde bereziki planetaren hegoaldean, nola gaur egun naiz eta herrialde horiek independenteak diren, herrialde horiekiko dauzkaten harreman ekonomikoak. Azkenean neokolonialismoa harreman ekonomiko horietan oinarritzen dira, botere maila ezberdinak dauzkaten herrialdeen arteko harreman desorekatuak. Horrela ulertuta edo. Eta, karo, aipatuzu kolonialismoa, orai solasten gara neokolonialismoaz, zerta sartu dugu atzizki hori orai? Azkenean, kolonialismoa bereziki Europar herrialdeek burutu zuten zera politiko bat izan zen, mugimendu politiko bat, eta azkenean izan zela beste eremu batzuk, beste lurralde batzuek beraien menpean hartzea. Herrialde asko, bereziki Afrikan, baita Asian, 60. hamarkadan edo hasi ziren independenteak izaten. Orduan askatu ziren teorian metropolietatik edo Europan edo kontrolatzen zituzten herrialde horietatik. Zer gertatzen zen, urte asko ziren, edo kasu batzuetan inkluso mendeak, non Europako herrialde horiek izan zuten botere bat politikoa, baina bereziki ekonomikoa, toki horien lehen gaien ustiaketan. Orduan, nahiz eta independentziak iritsi, ezin ziren galdu hainbat harreman guazen esatera, ez? Orduan, ezin zuten Europako herrialde horiek ezin zioten utzi besterik gabe herrialde berri horiek beraien ekonomia erabat kudeatzeari, ez? Orduan, egin zuten horrelako, edo hortik aurrera hasi ziren garatzen horrelako harreman paternalistak ere bai, independentziatik. Orduan, guazen esatera, Europako herrialde horiek garatu zituzten harreman berriak izan daitezkela neokolonialak. Gertatzen dena da, momentu horretan ziren potentzia ekonomiko horiek rol hori zaukaten, baina iparraldean bazauden potentzia ekonomiko beste batzuek ez zaukatenak iragan kolonial bat, ez? Demagun estatu batuak. Estatu batuak, hala ere, ekonomikoki oso potentea zen herrialdea, eragin zuen, behar zituen horrelako boterezko harremanak beste herrialde batzuekiko, eta orduan, estatu batuak edo inkluso Errusia edo gaur egun Txina, ez dira herrialde batzuek zeinak daukaten botere ekonomikotik beste herrialdeekin dauzkaten harreman ekonomikoak ez dira berdintasun baten baitan ematen, baizik eta botere hori guzti erabiltzen dute harreman hori desorekatua izan dadin euren mesederako. Eta hain zuzen ere ez, erratuzu haien boterea erabiltzen dutela, ez dakit hori zehazki nola ematen den, zeren norbaitek erranen du. Kolonialismo. Gu Kongokoek nahi badute saldu koltana,
eta hiek prest baldin badaude horratako, eta gu erosteko prest, non dago arazo hemen? Beno, azkenean, edozein ere mutan, ez bakarrikan kolonialismoan, baizik eta negoziazio bat, edo handi eta txiki baten arteko harremana, ez, beti dago botere harreman bat. Eta guatzen esatera ez bakarrikan ekonomikoan, ez, pentsatzen baldin badugu oso oinarrizko zerbaitean familian, ez, zaharrenek txikiekiko daukaten gaitasuna manipulatzeko, euren eremunak gauzak eramateko, daukate beste gaitasun bat, manipulazioa eta nahi duten hori lortzeko, ez? Ez dute esango, herrialdeak dauzkatenak ekonomikoki pobreagoak direnak alde horretatikan gutxiago direnik. Baina, nahi dudana da modu paraleloan jarri nola beti handiak daukan gaitasun bat txikiarekiko errepikatzen dena eremu guztietan. Guazen esatera, familian, eskolako eremuan, gizartean eta baitaren noski ekonomikoan. Orduan, Genero harremanetan denean. hori da. Orduan, azkenean zer gertatzen da, zeinek kudeatzen du koltana Kongon? Batetik, Kongo da Afrikako herrialde bat, eta bere garaian Belgika kolonizatutako herrialde bat. Orduan, naiz eta Kongo bera independizatzen den, Belgikak eta Frantziak, baina Belgikak bereziki jarraitzen dute Kongorekiko horrelako botere harreman ja potente bat izaten, ez? Eta hori saiatzen dira denboran mantentzen, beti izateko abantailatsua Europako herrialde horietara. Estatu Batuak bezalako potentzia bat sartzen denean, ez daukan harreman hori, beti egin duen Estatu Batuak izan da edozein tokitan sartu eta tokia desestabilizatu. Eta une honetan adibidez, Kongon ikusten duguna da daudela 11 gatazka. Eta 11 gatazka gehienak dira gatazka armatuak, baina ez dira berezko gatazka lurraldearenak, ez dira bertako konflikto edo gatazka politikoak. Izaten diren gatazkak dira pixka bat kanpoak sortuak, lehen gaien kontrol horretarako, eta azkenean inestabilidade ekonomikoa horrek eragiten du beti inestabilidade politiko bat. Azkenean norbaitek baldin badauka demokratikoki botere hartuta herrialde batean, potentzia ekonomikoek askotan atzetik nola desestabilizatzen dute, oposizioa edo beste edozein pixka bat bultzatuz, arma bidez, benetan demokrazia hori pikutera joan dadin, guazen esatera, eta orduan ja horrek eragiten du euren arteko gauza izatea, ez? Osea, ez daude potentzia militar atzerritarrak toki horretan ekintza bat egiten, baizik eta atzetik, azpitik, ematen du bez, bertakoen arteko gatazka bat dela, eta orduan zergatik berain artean konpondu daitezela guk bakarrik erosten diegunean salgai dagoen produktu bat. Guk hemendik ez badugu begiratzen nondik dator produktu hori zer gertatzen den toki horretan eta zergatik gertatzen ari den hori, itxu-itxuan ari gera badesten harreman ekonomiko horiek. Eta hori da, biharamunean gertatzen zaiguna, ez? Eta, koltana azkenean da, orain, igual modan dagoen elementu bat, teknologiarekin zerikusia dauka, denok daukagu hori, baina elikagaiekin beste horren beste gertatu da, eta hori ikusten da, kolonizazio garaitik ustiatzen ziren lehen gaiak edo elikagaiak, izan dira askotan mehatxu edo bertako populazioi min eta kalte gehien eman izan dizkietenak. Baina, egia esan, orain une honetan, koltanaren gaiarena jorratu dute, dokumental ezberdinek eta telebistan ikusi izan da, nola azkenean hori baden gatazka bat, gatazka beliko baten mailakoa gerrillak daudelako. Hala ere, askotan pentsatzen dugu, ez, neokolonialismo horretan beti daudela gerrak edo badaudela horrelako gatazka armatuak. Eta hori ikusten dugu behintzat, Irungo Harrera saretik, momentu jakin batean, harremana izan dugu bereziki Afrika Sahara hegoaldetik etortzen diren mendebaldeko Afrikako biztanle herrialde ezberdinetako gazteekin. Eta askotan herrialde horietan ez daude gatazka armatu ofizialak. Askotan ez datoz Europara gatazka armatu batetik ies, ofiziala dena. Baina, desestabilizazio politiko handia dagoen erain herrialdetan zer esanik ez ekonomikoa, eta orduan ez dute irtenbiderik, ez dute etorkizunik. Orduan,
Neokolonialismo horrek, neokolonialismo horretatik, edo horrek eragiten du, beraien herrialdeetan ez egotea etorkizunik, horrek egiten die, bizitza salbatzea, etorkizuna salbatzea, familiak salbatu ahal izateko, hortik mugitzea eta migratzea, eta azkenean Europara guk ezagutzen dugunaren baitan, ez? Zer gertatzen da, pertsona horiek askotan ez dira kontsideratzen errefuxiatu. Kontsideratzen dituztelako errefuxiatu edo kontsideratu hori dira, gatazka armatu batetatik ateratzen direnak, generoa edo generoarengatik badaukatenak horrelako jazarpen bat, sexu aukera, politikoak eta abar. Gertatzen dena da, desestabilizazio ekonomiko horretatik etorkizun baten bila ateratzen diren gazte horientzako ez dago errefuxiatu izatearen aukera. Ez? Baina ikusten ari gera eta beraiek esaten ziguten, ez? 11 aldiz gazte ginearrekin hitz egiten. Gure herrialdean boxita piloa dago. Gure herrialdean da Afrika mailan boxita gehien daukan herrialdea. Mundu mailan potentzietako bat da, boxitatik ateratzen da bereziki aluminioa. Eta horrek ez dauka inpaktu bat gure gizartean. Ekonomikoki, daukagu ikaragarrizko lehengaia, baina horrek gero ez dauka inpaktu bat gure gizartean, gure ongizatean, lanean. Kotoia. Kotoianena lotxagarria da. Zein preziotan erosten ditugun gure arropak, ez? Eta zein maiztasunarekin aldatzen ditugun. Eta honetan daukat, gertuko pertsona bat, Benin herrialdean, jendeak normalean ez ezagutzen Benin, kotoi fabrika batean lanean, astean 7 egun 8 orduz, eta bere soldata ez da 100 eurora iristen. Eta... Seinen, arropa merke-merke, hori bai. Hori da, orduan, kara, esatezu, ez daukat atxeden egunik. Ari naiz 2 egunean behin lan turnoak aldatzen. Eta berak esaten zuen, ez? Beste lankide batzuekin alderatuta, nik kobratzen ditut aldaketara izan daitezke 70 euro, baina beste batzuek kobratzen dituzte 55 hilabetean. Ari gera hitz egiten 240 lan ordu hilabetean. Orduan. Eta hau da erraten duguna, guk hain zuzen ere babesten dugun hori da. Justo galdetuan nizun Oiana. Haunditzetan, nik uste ohitura izan dugula patzeko fokoa han, ez? Erran ez dezala, hau dire herrialde atzeratuak, garatu gabeak eta holako formulak, ez? Erran ditugu. Baina orain neokolonialismoarekin eta gure konsumoarekin foko aldatzen da. Kontua da guk, badugula hemen erantzukizuna, ez? Erran daiteke adibidez, Nafarrak kolonialistak garela? Beno, itokatzen zaigu parte bat, ez? Nafarrak, Gipuzkoarrak, Euskal Herritarrak, estatu mailan, Europar oro, ez? Zergatik, azkenean, hori da besten dugu bai, azkenean, neokolonialismoa da kapitalismoaren ondorio. Kapitalismo basatia, neokapitalismo horren ondorio, ez? Geroz eta gehiago, eta orduan ustiatzea ero moduan, ez? Ez da berdin ustiatzen petroleoa eta koltana. Petroleoa beste garai batean aurkitu zen, beste modu batean kudeatu da, baina hala ere, petrolea dagoen herrialdetan, botere harremanak ere oso jebiak dira, eta herrialde batzuetan pertsona batzuek aberastu dira, baina beste batzuek pobrezia eta esklabutza egoeran jarraitzen dute, ez? Koltana bezalako zerbait da gainera berria, ez? Eta ez dago inkluso markorik hori kudeatzeko. Orduan, azkenean daukan zer ikusia da, zer babesten dugu gure konsumoarekin. Zer kontsumitzen dugu eta nola, ez? Denoi gustatzen zaigu egiten dugun lanarengatik, ordainetan zerbait justua dena jasotzea. Eta hori gertatzen zaio ikasle txikienari eta gazteenari, egiten zaio ebaluatu, ematen zaio nota bat, eta batzuetan nota horrekin ados dago edo ez, ez? Eta zer den justua egin dugun lanarekiko ideia hori oso barrenatuta daukagu aspalditik. Lanarekin ere bai, hala gertatzen zaigu, baina gero ez gara jartzen pentsatzera, kontsumitzen ari garen oro, ez? Besteentzako ze justizia baldintzetan lortzen ari garen. Guk barneratu dugu pila bat
prezio merkea, ez, dela onura bat, ez? Eta zerbait garesti ordaintzea, hor, ez? Azkenean, zenbat eta prezioak zenbat eta gehiago jetxi ematen digula aukera gauza gehiago egitera, ez? Eta orduan daukagula botere gehiago eremu ezberdinetan sartzeko eta zein ondo, ez? Zenbat gauza behar ditugunak eta behar ez ditugunak, edo eta nola sortu zaizkigun behar berriak. Orduan, hori ez dugu neurtu. Hori ez dugu neurtu, eta orduan azkenean jotzen dugu, hori ez, elikaduran auskalo zer jatera, jantzitzera auskalo ze jantzirekin ez diogu erreparatzen nondik datozen, eta gero ja, hori ez, petroleoa, kotxearen erabilera, teknologiarena, eta ez ja, guk hori kontsumitzen ze ustiatzen maila dagoen toki horietan, eta horrek zein kalte daukan berezko ustiak eta horretan jatorrizko tokian, baizik eta gehiagizko kontsumismo horrek ere bai, eragiten ditu transformazioak, eragiten du baita ere energiaren alperrikako erabilera bat, eta gainera hondakinak sortzen ditu. Ez da bakarrik baliabideak bukatzea baizik eta. Ikuspegi ekologiko batetik, badago batetik ja, gehiagizko ustiatze batean galtzen da testuinguru baten, toki baten, ekosistema baten, oreka, baina ez da bakarrik hor mugatzen, ustiatze horretan baizik eta erabiltzerakoan sortzen den gastua ere bai, gastu energetikoa, edo eta toki batetik bestera, gai horiek eramateko, energia lehen gaiak eta karburuak, gasolinak eta abar, eta gaita ere horrek guztiak sortzen duen hondakina, eta askotan, urratxarena nola da, impactua... aztarna ekologikoa. Jode, etzian atetzen. Hoi erraten da, adibidez, entzuna daundizetan, kapitalismoak ordaintzen dituela uzten dituela bere zorrak ordaindu gabe, ez? Eta gero hori ikusten dazkenean, edo hobe erranta, ez da ikusten prezioan. Hau da, guk ikusten dugu, ez dakit, ez? Banabar ekologiko batzuk 10 euro. Eta erratzen dugu, baina hori da kristoin garestia, ez? Eta ikusten dugu, banabar batzuk industrialak 2 euro. Kontua da, nork ordaintzen du, ez? Falta den prezio hori. Zer erranik ez, teknologiekin edo kontsumoko elementuekin, ez? Ez da posible, segurazki ere, bakero batzuek balio izatea 5 euro, 10 euro. Hor, falta den prezioa norbaitek ordaintzen du, edo naturak, edo zuk aipatu duzu. Naturak eta bereziki pertsonek, guazen esatera, hegoalde global horretako biztanleek bereziki. Haiek ere, beraien bizi kalidadean, beraien osasunean, beraien bizi baldintzatan, eta beraien herrialdeetako lehen gaietan ere bai, ez? Badagoelako horrelako espolio bat, bai, saldutakoak dira, noski baietz, saldu dituzte eta lehen galdetzen zenuenean erarira, ez? Baina saldu baldin badigute, ze baldintzatan saldu digute, edo eta erosketa, salerosketa hori, duintasun batean eta modu justu baten baitan markoan zegoen edo ez. Orduan, hori da inpaktua, eta gero baita ere, horrek beraien eremuan, beraien testuinguruan eragiten duena. Guk zuzena ikusten ez ditugun kalte horiek, ez? Oiana, pixket bukatzeko honekin, hitz gutxitan, ze alternatiba dago honi? Zere, guk lotu dugun nola bitere kontsumoa neokolonialismorekin, lotu dugu. Horrek erran nahi du, adibidez, irtenbide bat izaten aldela, gure kontsumoa jeistea, gutxiagotzea, desazkunde moduko bat. Ze proposamen konkretu egingo zenukeztuk, adibidez, pixkat dekolonialagoak izateko. Lehenengo hasteko pixka bat aztertzen egoera. Batetik norberak, nola egiten duen eta ze kontsumo egiten duen, eta helburu ez da pertsona bakoitzari ardura hori bakarrik ematea. Inplikatu behar dira baita ere eragile bezala, inplikatuta egon behar dugu, eta exigitu behar diegu baita ere politikariei eta erakundei. Baina azkenean, diskurso batetik haratago, azkenean norberak ere ikasketa prozesu bat behar du, kontziente izateko zer dan eskatzen denan, zertan dagoen oinarrituta justizia hori, eta nola barneratu behar duen joan bergaren barneratzen izaera hori, konsumoa zergatik jetxi behar dugun, ze konsumo mota egiten dugun gutako bakoitzak, eta nola
eraldatu behar dugun kontsumoa. Ja ez da jaistea edo igotzea, baizik eta ze eraldaketa egin behar den kontsumoan. Osea, kontsumoa beti existituko da, kontsumoa da erabiltzen dena eta beti erabiltzen dira gaiak. Gauza da, nola, zein modutan eta zergatik. Eta azkenean uste dut norberak galdetu behar diogula geure buruari zergatik erabiltzen dudan gauza bakoitza, zergatik erosten dut, zergatik saiatzen naiz gauza bat bilatzen edo lortzen, eta baita ere gauza bakoitzak badauka historia bat, badauka jatorri bat. Orduan oso zaila da, batean erradikaltasun batean dena aldatzea, baina eraldaketa erresagoa da hausnarketa bideratzen bada. Eta norberak... Ez ditugu behar smartwatchak, oiarra nahi duzu, oiana. Smartwatchak, eta nire amonari galdetzen baldin badiozu, smartphoneak ere ez. Baina, azkenean, zein mailatan behar dugun gauza bakoitza. Eta zer erabilera ematen diogun, zenbat denboraz. Eta hori ez, eta nola zaintzen ditugun gauzak. Bi izan ordez batekin moldatu gaitezken. Azkenean, ez da helburu bakar bat, baizik eta bilatzea, jatorria, zergatik behar dudan gauza bat, zergatik erosten dut gauza bat, eta galdera bera da, behar. Planteatzen dugu, erosten dudan bakoitzan behar dut edo ez, edo behar dugu, edo zer onura, eta zergatik. Eta gero behar dut gauza hau. Hori espresuki, non bilatu dezaket, arduratuko naiz edo hartuko dut ardura bat esateaz, zein da produktu honen ibilbidea, nondik dator, trazabilidadea. Zuzen ere hor bada gauzen historia, bada olako YouTubeen bideo txiki bat, The Story of Stuff, eta aski interesgarria da hor ikusteko, zer dagoen produktu baten atzeko aldean, ez? Oiana, bukatzeko bakarrik esaldi batean proposatu neurri politiko konkretu bat hartuko zenuke. Nire ustez, interesgarria izango litzateke hasteko, bertako ekonomiari begira eta bertako ekoizleengan pentsatuta, legeak egongo balira bermatzeko, egiten dugun produktuen erabileraren portzentai batek gutxienez, bertako ekonomia sozial edo eraldatzaile baten jatorritik datorren. Hau da, ekonomia pertsonen mesedetara eta ez bakarrik gutxi batzuen etekin ekonomikoetara begira. Hortzen, Oianaren hitzak, mila esker honitz, hau sarrera bat izan da, gai transcendental honi, ez? Nik uste gure jendarteko drama handienetako bat dena, nola gure kontsumoarekin azkenean ari garen sustatzen eta onartzen bizi egoera batzuk eta naturaren suntxiketa ikaragarri bat. Beraz, mila esker honitz, Oiana. Bai, zuei, venga, ondo izan. Nozio hau batez ere gaur egungo testu inguruan erabilia da, klima larrialdiaren testu inguruan, badakigu temperaturak berotuz doazela eta fenomenoa mugatzeko aldaketak bideratu beharko ditugula. Gaur egun ez da aldaketarik sendi eta hor sartzen da nozio hau. Berdearen hitzak garrantzia badu, zeren soluzio eta aterabide gisa salduak diren neurriak dira, baina azken finean sistemak bere horretan seitzeko bideak dira. Eta neokolonialismo zergatik, zeren mundu mailako erabaki hauetan, iparraldeko estatu aberatsenek sekulako boterea dute, baita multinazionalek ere. Orduan hartuko dituzte hainbat neurri, baina azken finean sistemak bere horretan segitzeko eta neurri horiek hegoaldean bideratuko dira. Adibide konkretu bat eta nahiko argigarria karbono neutraltasunarena. Nahi da 2050 urterako isurketa bezain bat surgatze lortu. Iparraldekoek isurtzen segitzeko gisan hainbat proiektu inposatzen dituzte munduaren hegoaldean. Adibidez lur batzuk erosiz eta zuhaitz batzuk landatuz monokulturan, zuhaitzek karbonoa surgatzeko gisan. Hau kolonialismoa da, iparraldean erabakia delako, mundu mailako hegoaldekoa inposatua, haien eskubideak zango pilatuz, haien bizimoduak eraldatuz eta hori da, eta berdez pintatua noski. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.